Kaixo, gaur azalduko dugu nola antolatu gure Gmail. Horretarako, etiketak sortuko ditugu eta iragaziak ere. Oazen ikustera zer diren hau. Gmailera joaten bagara, hemen konturatzen bazarete, zuzendaritzatik iristen zaizkidan mezuei etiketa bat jarrita daukat. Etiketa berde bat. Bueno, eta hemen ona joaten bagara, etiketa berde hau daukaten mezuak hemen sailkatuta dauzkat karpeta honetan. Ezan ikustera nola egin daiteken hori. Bueno, pentsa kanpoko informazioa, kanpoko informazioa etortzen zaidanean, elbide honetatik, informazio@koldomitxelena.net nahi dudala sailkatu. Etiketa bat jartzea nahi dudala. Hortarako, aukeratu dut mezua, eta joango naiz etiketak atalera. Etiketan, zuzendaritza nik sortu dana eta beste batzuk berez datozenak daude, etiketak. Baina nik orain berri bat sortu nahi dut. Beraz, emango diot, sortu. Hemen jarriko dut, kanpoko informazioa. Hemen posible da etiketa baten barruan azpi etiketak ere sortzea, baina gaur ez dugu azaldu. Sortu, eta ikusten duzu grisez, kanpoko informazioa sortu zaidala. Hemen, beste badaukat, hemen beste badaukat, hemen beste badaukat, hauei ere jarriko diet, kanpoko informazioa zeneko etiketa. Ikusten duzu, jarri zaidala, kanpoko informazioa. Ona joatema naiz, hemen dauzkat, zailkatuta. Konforme. Fletxita honetan emango banio, alboan daukan gezitxo hortan, kolorea aldatu dezaket. Jarriko diot, adibidez, horia. Bale, gusten duzu orduan, bereiztu ditu dala etiketa batzurekin. Baina, klaro, hau ikusten duzu eskuz egin duala. Nahiko banu automatizatu, iragazi bat jarri beharko nioke. Nola egiten dut hori? Joango naiz, ezarpenetara, ezarpenak berriro, eta hemen daukat iragaziak. Ados. Hemen iragazi bat sortuta daukat, zuzendaritzarako, baina beste bat sortuko dut, kanpoko informaziorako. Eta elbidea da informazioa hau da. Beraz, esango diot. Elbide ontatik iristen zaizkidan mezuei etiketa jartzeko. Jarri dut elbidea, sortu iragazia, eta orain esan behar diot, aplikatzeko etiketa bat. Kasu honetan, kanpoko informazio. Sortu, beraz, hemendik aurrera. Kanpoko informazio, elbideo ontatik iristen zaizkidan. Mezuei, jarriko zaie, etiketa horio. Eta sailkatuko zaizkit automatikoki, karpeta honetan. Baliogarria izango zaizuelakoan, hurren artean.